Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan, plano inklinatuari buruzko ariketa bat ebatziko dugu. Hasteko, zer da gure ariketak eskatzen diguna? Lehenengo atalan, zein da kutxa honek duen abiadura B puntuan. Ondo? Ikusten dugunez, kutxak 2 kilogramoko masa du. V bardin 0ko egoera batetik hasten da, hau da, geldi dago, hasterakoan. Aldatzak 5 metro neurtzen ditu eta 20 graduko angelu bat eratzen du lurrarekiko. Eta marruskadura koefiziente bat dauka, hau kontan eduki behar dugu, 0,3koa. Gero, lurzoruan beste ezberdin bat edukiko dugu 0,2koa. Horregatik deitu diogu mu P, planoaren marruskadura koefizientari, eta mu L, lurzoruaren marruskadura koefizientari. Berdine distantziagaz. dP izango da plano inklinatuaren distantzia. Ongi, zeran hasi behar gara? Hasieran abiadura 0 danez, nulo danez, zeo zer dakigu. Eta da, objektuak, kutxa honek, A puntuan duen energia guztia, energia potentziala izango dela. Zinetikoa 0 dalako, V 0 dalako. Gorputz geldiek ez dute energia zinetikorik. Beraz, energia A puntuan, energia potentziala A puntuan izango da. Energia zinetikoa A puntuan 0 dalako. EZ. A bardin 0. Bai, ezta? Hau jakin da. Zein da energia potentziala A puntuan? Izango da, gorputzak duen masa, bider G gravitatea, bider H altuera. Lurrarekiko ze altuera dagoan. Beraz, M, G, H, beti bezala. Baina noski, ez dakigu H zenbatekoa den. Ez digute ematen. Beraz, trigonometria erabiliz kalkulatu beharko dugu. H, kenduko dugu hause. Eta, H, zer da? Ikusten badugu, plano inklinatua, triangelu zuzen bat eratzen du plano inklinatuak. Beraz, H, plano inklinatu honen kateto bat izango litzateke. Eta badakigu, angeluaren aurrean dagoan katetoa, dala, hipotenusa bider angeluaren sinua. Beraz, hipotenusa, kasu honetan, dP danez eta dP ezagutzen dugunez, jarraian atera daikegu H. H da dP bider, esan dugunez aurrean dagoalako, sinu alfa. Sinu alfa. Ongi. dP 5 metrokoa da. H bardin 5 bider sinu alfa. Alfa 20 gradukoa da. Kalkulatzen baduzue, horren sinua 0,34 emoten du borobilduz. 0,34. Beraz, ezagutzen dugu, jadanik, zein den altuera hau. M, kasu honetan, ikusten dugunez, 2 kilogramokoa da. 2 kilogramo. Bider G, bederatzi,8. Bider H, dala, 5 bider 0,34. 5, zelako, 5 itxusia, 5 bider 0,34. Eta hau, kalkulagailuan sartuz, ikusten dugu, energia potentziala A puntuan dala 33,32 julekoa. Ongi? Badakigu zein dan energia potentziala A puntuan. Orain, zelan lortu daikegu abiadura dala eskatzen digutena hau jakinda? Badakigunez, energia marruskadurarik ez dagoenean kontserbatzen da. Ezta? Energia ez da desagertzen eta ez da eratzen. Beraz, marruskadurarik ez balego, A puntuko energia eta B puntuko energia berdinak izango litzatekez. Baina, hemen marruskadura agertzen da. Marruskadura koefiziente ez dalako nulua. Beraz, A puntuko energia izango da B puntuan daukagun energia gehi bitartean eragindako lana. Edo aldrebes esan da. B puntuko energia izango da hasieran
eukagun energia, ken marruskaduragatik galdu dugun energia. Hau da, marruskadurak eragindako lana. Beraz, hasierako energia, ea, ken lana A eta B puntuan. V bikoitza AB deituko duguna. Beraz, energia B puntuan zein den jakiteko, lortu behar dugu zein den marruskadurak plano inklinatuan zehar eragin duen lana. Eta hau, zelan jakin daikegu? Ba, oso errez. Itxiko dugu hauze hemen jarrita. A ber, eskina batetan jarriko dugu, ekuazioak egoetu jatxeal izateko. EP, energia potentziala A puntuan, esan dugu dela, 33,32 joulekoa. Eta, orain lortu behar dugu, energia B puntuan dela A puntuko energia, ken lana A eta B puntuen artean. Ongi. Lana. Guk badakigu, lana dela marruskadura indarra, bider, lana eragiterakoan zeharkatu den distantzia. Hau da, kasu honetan, V bikoitza AB izango litzateke. Eragin den marruskadura indarra A eta B puntuen artean, FR AB bider distantzia dala DP. DP ezagutzen dugu, planoaren distantzia, dala 5 metro. Baina ez dugu ezagutzen marruskadura indarra. Marruskadura indarrak formula bat du. Da, FR AB, kasu honetan, izango litzateke normala bider marruskadura koefizientea. Mu P deitu duguna. Vale? Mu P ezagutzen dugu. Ez duguna ezagutzen da N. Beti, plano inklinatua ez den beste ariketa batetan, esango geunke, N dala P-ren berdina, ezta? Beti erabili dugun trukoa normala kalkulatzerakoan. Baina orain, N ez da P-ren berdina. N PI-ren berdina da. Eta zenbat da PI? N da PI. Baina PI da, beste bideo batetan saldu genuen bezala, P pisua bider angelu honen kosinua. Eta angelu hau, badakigunez, alfa angelu honen berdina da. Beraz da, P bider kosinu alfa. Ongi, ezta? Orduan, hau hemen jarrita, eukiko geunke, euskain duen darra dala, P bider kosinu alfa, bider mu P, eta hau hemen jarrita, eukiko geunke txorizo hau, dala, P bider kosinu alfa, bider mu P, bider distantzia P. Ongi, hemendik ezagutzen ditugu komponente guztiak? Ba, onino ez. P pisua zenbatekoa da. P badakigu betianik dala. Hau da separazio bat egiteko, ez da zatiketa bat. P pisua da masa bider gravitatea. Beraz, hemen M bider G jarrita, jadanik ezagutzen ditugu komponente guztiak. M da 2 kilogramo, G 9,8 betidanik, metro segundu karratu. Kosinu alfa, badakigu alfa hogei denez zenbat da, mu P 0,3 eta DP 5 metrokoa. Beraz, ointxe, txurro guzti honen komponente guztiak kalkulagailuan sartuta, urrengokoa lortzen da. A eta B puntuen arteko lana dala 27,64 julekoa. Gogoratu lanak energiaren unitateak dituela, julak. Beraz, lortu dugu zenbatekoa dan marruskadurak eragindako lana plano inklinatuan zehar. Honegaz zer lortu daikegu? Goiko formula jarraituz zenbatekoa dan B puntuko energia. Beraz, EB izango litzateke A puntuko energia hemen goian daukaguna, ken lana A eta B puntuen artean hemen daukagula. Beraz, kalkulagailuan sartuz, lortzen da 5,78 julekoa dela B puntuko energia. Baina zer ikusi daikegu hemen? B puntuan, jadanik, plano inklinatutik atera gara. Beraz, lurzoruan gaude.
Horrek zer esan nahi du. Gure H altuera B puntuan 0 dela. Eta beraz, B puntuko energia potentziala EP B 0 dela. Beraz, B puntuko energia soilik da energia zinetikoa. Honegaz zer hortu dugu. B puntuan zein den energia zinetikoa. Eta badakigunez, energia zinetikoa direktamente erlazionatuta dauela abiaduragaz. Beraz, emaitza hau kontserbatzen, jadanik pausu bategaz sortuko dugu zenbatekoa den abiadura. Formulak esaten digu, energia zinetikoa B puntuan dala bat biren gorputzaren masa bider abiadura. Bat biren gorputzaren masa bider B puntuko abiadura. Karratura. Karratura. Kontu zeuki. Beraz, energia zinetikoa B puntuan ezagutzen dugu, masa ezagutzen dugu, beraz, badakigu zenbat den abiadura, jarraian. Abiadura B puntuan karratura da masa dala 2 kilogramo zati bi. 2 zati bi badoia. Beraz, energia zinetikoa B puntuan. Masa 2 kilogramokoa dalako. Beraz, badoia biagaz. Orduan, V B puntuan da energia zinetikoa B puntuan horren erroa. Ondo, energia zinetikoa dakigunez, kalkulagailuan sartu horren erroa zenbatekoa den, eta jarraian lortzen dugu B puntuko abiadura 2,38 metro segundukoa dala. Eta, eukiko gaunke, atala jadanik erantzun da. Ondo. Orain, B atalera joango gara. Kutsa hau, VB abiadura honegaz, heldu bada aspira lurzorura. Eta lurzoru honek 0,2ko maruzkadura koefizientea badauka, norartino helduko da kutsa, txirriztatzen, guztiz gelditu arte, hau da, C puntura arte, non abiadura 0 den. Zenbat izango da, bestera batetan esan da, matematikoki, B eta C-ren arteko DL distantzia. Ongi? Emaitza hau, goian jarriko dugu mantentzeko eta argi eukiteko ariketan zehar. VB bardin 2,38 zelako sortzi txusia, itxoin, ondo jarriko dugu. 2,38 metru zati segundo. Eta orain, honegaz, zeik bar dugu. Berriro, energia zinetikoa berreskuratu. Zergatik? Hemen, berriro marruzkadura dugulako. Beraz, marruzkadura honek, berriro, planinkinatuan gertatu den bezala, lan bat eragingo du. Baina orain lana ezberdina izango da. Orain, B eta C arteko lana kalkulatu bar dugu. Beraz, hemengo energia zinetikoa, B puntuko energia zinetikoa. Lehen kalkulatu duguna urrengokoa da, 5,68 julekoa, gogoratzen bazarete. Eta orain, lehengo metodo berdin aplikatuz, baina orain lurzorura, C puntuko energia zenbateko izango da? Lehenik. Abiadura 0 da. Beraz, energia zinetikoa C puntuan 0. Ez dago abiadurarik, ez dago energia zinetikorik. Eta zein da energia potentziala? Altuera 0 da. Ez daukagu altuerarik. Beraz, energia potentziala 0 ere. Beraz, energia C puntuan 0koa. 0 balio du. Eta zenbat da C puntuko energia? B puntuko energia ken bidean eragin den lana. Energia B puntuan ken lana B eta C puntuen artean. Honek zer esan nahi du? Kontuatzen bazarete, lana bestaldera pasata, B eta C-ren arteko lana izango da B puntuko energiaren berdina. Eta B puntuko energia, ja esan dugu, energia zinetikoa dela, hemen goian daukaguna.
Ez daukagulako alturarik, soilik abiadura bat. Beraz, formula erabilita, lanaren formula erabilita, daukagu. Lana dala. Marruskadura indarra B eta C puntuen artean, bider DL dala distantzia hau, gelditu arte, zeharkatu duen distantzia, eta hau ez eta beren berdina dela. Vale. Zenbat da marruskadura indarra? Kasu honetan, normala, marruskadura indarra kalkulatzeko, bai izango dela peren berdina. Lurzoru zuzen batetan gaudelako. Ja ez gaude plano inkantu batetan. Beraz, N bider mu L dala marruskadura indarra, bider DL. Egiterakoan, N hau bai izango dela P. Betidanik erabiltzen dugun M bider G. Beraz, hau beste aldera, beste gauza honek zatitzen pasata, eskumanantz, DL baztertuta utziko dugu leku batetan, gero kalkulatu izateko. Hemendik hona pasata, DL izango litzateke energia zinetikoa. B puntuan zati komponente guzti hauek. Direla M bider G bider mu L. M bider G bider mu L. Eta orain, badaukaguz datu guztiak. Energia zinetikoa B puntuan, 5,98 joulekoa da, M 2 kilogramokoa, G betiko 9,8, eta marruskadura koefizientea lurzoruan esaten digute 0,2koa dela. Beraz, hau kalkulagailuan sartuz, lortzen dugu distantzia hau 1,55 metroko dela. Eta erantzun dugu B atala. Noraino helduko da? C puntua planotik 1,55 metroa dau. Beraz, 1,55 metro zeharkatuko ditu lurzoruan gelditu baino lehenago. Eta hau izan da guztia, espero dut ulertu izana eta argiago gelditu izana kontzeptu honek eta plano inklinatu hobeto maneiatza berarekin. Eta gogoratu, YouTubeen naiz webgunean jarraitu jakindun.